Bueno, zailez, taldie sortu zen, gehien bat nik kanpoa jungerokin, eta hortik aparte nik taldila genuen, eta gero pentsan nun talde bat sortzen pixet musikia diferenti egitean, ez? Eske ja, estilue aldau, lehenu egiten loge taldi jotzen nun, eta tipo rocka, bertxixo batzuk dauzken nun, baita, lehero gure kantu gai. Eta pentsan nun pixet hortik kanpoa estilo hortatik aldetik da musika berri bat dira. Eta gero hasi nintzen pixketaka ideagoekin komentan izan, nahi nola talde bat talde hori egitea pixket musiki diferenti zaukena, eta batiz bat importantina nahi nolanik neskaten agotza sartzea. Zerbitzat askotia aspekin da talde gutxi dela eta nahi neskaten agotza sartzi dut detai oso politika. Netza oso espeziala, oso inderra bat iso taldeatik, nire puntutik. Eta bueno, gero Andrea sartu zen, eta buk atzenik gero Josemari gizon kaza taldea, iguela esan izan, taldea nahi nola egin, eta tekla bat berri nola. Eta beharera puntu zen, eta gero atzena kustodio sartu zen, bajista urtete ondoren, bajista epe ondero kustodio sartu zen, eta holaxe sartu zen, holaxe oso zen taldi. Junik lehenuotiken bere asmo komentatu zizten, talde berri bat naizula sortu hori, gu gentozen kaleko musiki jotzen diken, rollo punk, street punk, goi, musika tipo hortatiken. Planteatu zien hori, haizila rollo indie, post-punke hola sortzen, eta bueno, iruditu zuten zea interesanti zela, eta esan esan etorriko nintzela ensaio batea, hola, aber ze iruditzen zuten ozea, etorri nintzen ensaio batea, gustau ziten, eta hoxe lehenuetiken behar nintzen deneuken nik gitarrien nula nahi jo, bajue jotzi nahi nula, eta esan zin hori urte betez ikustela ensaiatzen zea, bajista gabe, eta aber nahiko aldun, eta hoxe, oso guztua etorri nintzen, gaitu nituen kantuek eta inde zeudenak, beste batzuk erdibukot eta zeudenak, eta hori, baju hartu da neure beste toki bat eman nixon batxe, eta hoxe, oso guztua. Ez da oso guztu hartu nuen, ez? Ez da, azkenin beti ni izan naiz nire gitarrikin, nire kantukiten, da beti musikaletan, da, bueno, azkenin, ez dakit, rollo diferente bazan, da, bueno, gaina ni asko post-punk, indie, talde lepo zautzeiut, lepoa etzeiut da, orduan, ez zat oso zaien ez da ere olako musikie sortzi ez, da, horaxe, bai, guztua. Letrak gehien batek Josemani kustodio eta Andrea ditu ez. Begi dago ganik behin ezia jarri letraekin eta imagina iso punto parte. Imagina zizio ez da dugu. Ez letra gehienak Andreak sortuteko dira, beak jartzea hotza, orduan behatzat komodo nahi zen egin da, hori, beak letrak idatzi, gero azkenik barrutiken kantatzeko letrak dira ez. Oso letra ilunek. Bai, introspektibu, ilunek, eta zadi azkenik norbeak nik uste beak idatzitiko letrak asko zerrezo kantatzen dela, sentimentu behitxokin da hori gero transmititzea. Transmititza, bai. Nire ustez importantina gozera, transmititzia. Zer bestela, ez dakit. Letrak nire ustez kriston importanti gero transmititzeko bestela, ez dakit, zauze faltara bezala. Letriek desente, Andrean letriek antzeko die, baina, ozen dut esan adibidez, usten dut nola justo ere bai desente influentzi punkie dake, adibidez, bere letri tipuek desberdinak die. Kontzertu hau pasada ere dauko asmoe CD-ak grabatzeko. Eta baino CD bat nahiko espeziala nahi dutia. Ez betiko, gure
11 kanto duzkeu, eta nahi jo hoxe sartu. Eta gero, kanpoko kaja horien edizio, beteko plastiko hori izen berri oso diferenti. Da nahiko bideo hona lortu jo, eta nahizel lani jarriko horrekin. Eta nahiko autoproduziute edo guk inberrin estudio batea sartu da behasik erreztie dana, hori guk. Lanean bai diseinu aldetiken, bai grabaure ontxe zea Jose Mari grabatu dizku beste 3 kantu hoxek eta dana hori oso gure artien dana. Geu produziuteko bezala nahi dugu izatea. Ni behintzat ez nuen pentsatzen finalera hasiko da, ni nuen gure kontzertu jo eta... Bai, kontzertu mata esplutatzea eskori azkenean. Gero, iraztu no, Bai ez, buru noin momentu za daukena ez, onaino aia gaituk eta kitio haudek zea, azte duzte ez da pentsatzen jarri da nik zea, finala irabazteko aukerak daukeunik edo zea. Irazik daugizu aukerie Belga jotzia, eta Belga nahiko festival potenti Euskal Herrixen. Euskal Herrixen baina gehiago. Euskal Herrixen Espainia bai. Eta guretzea izango zen, kiston logru, Eta, BBK jutea kanpotik jendire etorri dira, inglesak eta ez da. Eta pixket horrekin mordu zaldu zen dut aldi. Bai, hori. Ezagutza emateko da. Bai, desente zen. Da baina lehenengo kontzertu da. Batea, antzokin da batea, festival batea, ez da ikrizun flipandingo ziten. Gehiagiko bumei. Izango zen, hasiera perfektu izan. Honek izan. Zalez taldeek animatzea duzte horrengo ostineri notazazpixen finalea gutia. Guretzako apoio importanti izangoa. Eta akordau, autobusea tengo da bendi atzaldo xeretan, eta bueltau, goizeko rudiztan. Eskerrik asko.